Bueno, gaur aipatuko dian kontu asko, ez dakit inor honea soluzio magikoen bila eta datorren edo, ez dago barita magikorik. Ez dago barita magikorik, lehenengo saiakera bada, hurbilpen bat gai honen gainean, eta nik usteot behintzat postekua badala lekitxon olako gauzak egiteko moduko muskulua egotia, ezta? Ereduari buruz, zer eta ereduari buruz berbaiten hasteko indarra badagola ikustia. Beste leku askotan, desde luego ez dagona. Hortaz, nin neu hasiko naz, egoera ekonomiko eta sozial orokorraren deskripzio labur bat egiten, ondoren Euskal Herri mailakua, ondoren Xabier Gojenolak, Jesus, barkatu, ondo hasi gara, Xabier Gabiolak Lea Artibaiko egoera, Lekitxoko egoera apur bat azalduko dau, garapenaren ikuspegitik berare horretan biharrian dabilenez, garapen agentzian biharrian dabilenez, berak ikuspegi hori emango dau, eurak zeiten daben, ze ikusten daben, ze aukera eta ze modu ikusten daben. Ondoren Andoni Egiak, Buruntzaldeko garapen agentziako langileak, hemendikat kooperatibako kideak, bueno, Buruntzaldia da, Errani, Andoain, Lasarte, inguru hori denoi. Usurbil, bueno, eta berak bere ikuspegi emango du, batez ere ekonomia sozialetik zerrein leiken, zulo ilun ontatik urteteko, eta azkenean Usuri Egiak, Jesus Aboitiz, dena atzeko zaurre, barkatu. Txuleta mendakat, Usuri antropologua da, doktoradutza egiten ari da, ekonomia feministaren ikuspegilean dakarreko da, bai? Bueno, eta honen bestez, hasingo gara. Bueno, nik lehenengo trastia honek nola ibiltzen... Makaz esko zoain. Bai, lehenengo ise, trasti honez egiten daben jakin bihar, baina... Ez oso txuta bestia zoz, Windowsaz. Bai. Garapenaren... Ez oso pantalla kompletan jarri horren. Ah, bale. Hau ez dena, igurrengua aldala. Bueno, nik aipamen pare bat egingo ditu eta aurrena, eta gero krisiaren eragina Euskal Herrian zein izaten ari den, eta horrek zelan eragiten dauen eredu sozioekonomikoan aipatuko. Eredu sozioekonomikoaren aipamena oso egokia dela, pentsateot ze bestela askotan oso ikuspegi labur okitzen dugu. Ereduaz ari gara, eta ari gara eredu sozialaz eta eredu ekonomikoaz, eta bilak gauza bera dira gitxi gora bera. Ze pasatzen da askotan? Ez. Ze pasatzen da askotan? Ezkerretikan eta eskumatikan ikuspegi murriztaile badago. Ezkerretikan ez dalako asmatzen ikuspegi zabalago ematen eta eskumatikan ostabe interesatzen jakolako, ez? Ezkerrak ekonomia badirudi kasu batzutan itxikin dabela bere eskumenetatik kanpo eta arlo sozialian zentratzen dela, eta eskuma berriz oso konforme eta oso eroso dago horretan geratzen dalako, bere eskutan geratzen dalako benetan bitartekoak ematen dituna politika sozialak egiteko eta gizarte politikak egiteko, ezta? Eta hori utzikaria da, ezkerretikan pretensioi auki behar da ekonomia kontrolatzeko, bestela enpresarioek kontrolatzen dute ez ezkerra baizik eta gizartia bera. Hortaz, ikusi behar da jarduera ekonomikoak kontinun batek 3 fase bezala. Lehenengoa, izango litzake, aberastasuna sortu, eta ereduaz ari gara. Ze jarduera ekonomiko, ze eredu daukon jarduera ekonomikoa nahi duen. Ia nahi duen ekonomia teknologikoki aurreratu den ekonomia bat. Ia nahi duen kanpoko kapitala daukon enpresa tipoak edo bertoku daukazenak. Ia nahi duen prezioetan, hau da, soldatetan lehiakorra izango den ekonomia bat, edo teknologian lehiakorra izango dena. Hori baina aukeratu ezkero, aberastasunaren gestioan sartuko gara. Hau da, ze enpresa mota nahi dauzen. Ze enpresa mota, eta hemen sartzen da, harreman laboral. Sindikatuek ze papel daukien. Ekonomia soziala ze presentzia daukon. Langileek ze parte hartze daukaten kapitalian, ze parte hartze dauken erabakietan, ze parte hartze daukaten irabazietan. Eta behin hori pasata gero, egingo berba aberastasunaren banaketaz. Eta hor da,
Horre agertzen dira, normalean politikotzat hartzen ditugun kontuak, zerga politikak esate baterako, edo politika sozialak. Baina aurreko bi etapetan dagoeneko ja definitzen ari gara politika sozialak. Ze, erabateko enpresak eukitziak, erabateko produktuak sortziak ja dagoeneko konfigurazio sozial badaka. Eta hori oso importantia da, ikuspegi aurrerakoi batetik, ikuspegi ezkertiar batetik, ez bistatik ez despistatzea kontu horrekin. Bueno, gainera fetxa honetan ibili gara aurrekontuen inguruko eztabaidak entzuten, ez da? Aurrekontuak, bai, aurrekontuak ez, linea gorriak zeintzuk dizen, gastu soziala dala, gastu soziala ez dala. Claro, espaldin baduz, horretan bakarrikan banaketa kontutan zentratzen baldin bagara, eta espaldin badu begiratzen aurrerako etapak ze enpresa tipo daukagun, ze enpresa horrek nola konfiguratzen duen eta ze eragin daukan gizartearengan, oso ikuspegi murriztailea daukagu. Eta pentsatzen ari gara bakarrikan gastu sozialaz ari gara, gastua. Eskumak bitartean ekonomia guztia hartzen dago. Eta ezkerra ari da berroketan gastu ez bakarrikan. Ari da karidadiaen gestinioiaz. Bai, bakititz gogorrak dira zela, baina eske begiak irikin behar dauz kontu horren gainean. Eta importantia da. Eta noruntz jo behar dugu. Hor esaten duenean, aberastasuna sortu horretan, ze ekonomia tipo nahi duen, Euskal Herrian kohesio sozialan ikuspegitik, berdintasunaren ikuspegitik, importantia da, lehenengo bigarren sektoriari importantzia ematea, beste sektorei bai noski, baina terziarizazioan ez erortzeko industriari, tejido produktibo indartsu bat eukitziari, eta tejido produktibo indartsu hori eukitzeko, inbertitu behar da formazioan, inbertitu behar da azpiegitura industrial horietan, eta inbertitu behar da baita ere garapen teknologikoan. Ze bestela zer egingo du, eukiko du, industria bat balio erantziat bilatzen duna soldatak jetxiz, prezioarekin lehiatuz. Eta hori gero eta gehiago pasatzen ari jako, eta ikusiko zer pasatzen den, o zergatik pasatzen den. Bueno, eta labur biltzeko, orain arte esan dakua, momentu honetan, gure ekonomia prezioekin ari da lehiatzen. Ez ari teknologia eta ezagutzarekin lehiatzen. Ezagutza handiagoarekin eta berrikuntzarekin ez da ari lehiatzen. Ari da prezioak jetxiz lehiatzen. Eta ikusten du ze pasatzen ari da. Ari da pasatzen langabezia handiagoa, ari da pasatzen prekarizazio handiagoa, eta ari da problema sozialak handitzen. Bidazen lotuta dagoen, lehen esaten nuna, ez? Bidazen lotuta dagoen ekonomia eta alderdi sozialak, edo konfigurazio, gizarte baten konfigurazio sozial guztia, ez da? Bueno, ondoko puntuan, ze egoeratan geneukan Euskal Herriak krisia hartu zanean, 2008-2007 inguru horretan. Baimat indargun eukazan, eta eukazan indargunia zen egitura industrial sendoa. Bai, konparatuz, gure inguruko lurraldeekin, batez ere Estatu Espainiorreko lurraldeekin, behintzat industria bagenduen. Ez geneukan burbuja imobiliarioak eragindako ekonomia bat, baizik eta, gauza iraunkor xamar bat, zorpetze maila baju bat, eta langabezia moderatu, uneko 7-8 inguru horretan. Zeulezia, gure errealidadea etzan boterekiko, edo gure errealidadea bazter usten zuten boterekiko menpekotasuna. Horrek ekarri dau, adibidez, Madridi buruz harinaz, ekarri dau, aplikatu zaizkigula guretzako etzian errazeta batzuk. Adibidez, reforma laborala. Hemen etzegon beharrikan reforma laborala da aplikatzeko. Hemen reforma laboral bat aplikau da, eta horrek eraman ditu hemengo enpresarioak prezioekin lehiatzera, hau da, soldatak jetxiz irabaziak lortzea. Beste erabatera irabaziak lortu beharren. Referentzia praktiko oso desegokiak. Nora begira, teleberria piztu eta nora begiratzen du teleberrik. Beti esaten du, ez dakit Espainiako zein indize baino daukagula, Espainiako kontuan izan behar du, Europako kontestuan, Espainiako indizeak diala indize mediokre batzuk. Orduan, konparatzen baldin bagea mediokrekin, mediokreak izango gara. Eta bestaldetikan, merkatu espainiarrarekiko dependentzia handiegia. Bai, eta merkatu hori jauzi egiten baldin bada, gu atzetik biaz. Eta hor gabiz, hortxe gabiz, zirkulo horretan gabiz. Hori izan gure egoera, geneukazan indargune batzuk eta geneukazan aulezi batzuk. Eta egoera horretan inbar genduan erabakia hartu ze ekonomia eredu aukeratzen genduan. Edo Europaren iparraldeko horiek aipatuetan 3 fase horietan kokatuta baitere ikuspegi sozial bat aportatzen zutenak eta konfigurazio sozial baten aldeko apustu egiten zutenak, edo begiratzen genuen hegoaldera.
bai, eta beste ekonomia mota bat alde egiten genuen. Momentu hori zen, edo baten, edo bestien aldea aukera egiteko. Eta momentu hortan, aukeratu zen, zoritxarrez, besti horren alde. Lehen aipatutako, Espainiar eredu horren alde. Hau, berriz ere jarri dut diapositiba hau presente ukitzeko, zeintzuk dira zen, rekorri hori, zeintzuk dira zen hiru fase horiek, baina galdera nagusia da, zer nahi dugu? Prezioen bidez lehiatu gure ekonomian, ala nahi dugu, ezagutzaren bidez, teknologiaren bidez, eta industria abantzau baten bidez lehiatu. Zer nahi dugu? Ze, lehenengoaren alde, erabakitzen baldin badu, prekarizazioen alde, langabezi estruktural altu baten alde, pobreziaren alde eta kohesio sozialaren kontra erabakitzen dugu. Eta bestiaren alde egiten baldin badu berriz alderantz egiten dugu. Eta ze pasatu da azkenengo 5 urtietan? Azkenengo 5 urtietan industria zaindu bihartzen momentu horretan, galdu dugu 10.000 lanpostu industrial. Industriaren pixua, barne produktu gordinen, euskal ekonomian, euskal aberastasunean nahi baldin bada, edo aberastasun sorreran, 130 galdu da. Hau da, pasatu da 129-tik 121-era, gitxi gora bera. Langabezia, igo da 107-tik 116-ra. Eta beste datu importante bada, industria maila altuko edo maila teknologikoko industriaren presentzia. Euskal Herrian, denpora aurrera junala hor apustu bat eginda, eta lortu da 130 bueltako teknologi maila altua edo nahiko altua daukan industria bat. Baina azkenengo 6-7 urte horietan, bizpahiru puntu galdu ditu teknologia horrek. Osea, berriz ere bueltatzen ari gara balio erantzi gutxiko eta eskulanen intensiboa dan zera batera, industria eredu batera, ezta? Eta azkenik IGIG gastua, hainbeste bombo ematen dioten IGIG gastu hori beti mediaren, Europako mediaren gainetikan gauzela, apurtxu bat gainetikan, bai? Eta gainetikan gauzela esaten daben hori, 2,02 ustet zala Europakua, gu 2,03 hor nunbaiten ibili gara, eta azkenengo datua da, 1,89 dela. Europako batazbestekoan azpitik gaude. Osea, 2008an krisiari aurre egiteko aipatu zanean berrikuntza zala giltza esaten zanen, eta apustu inbartzala berrikuntzaren alde, eta hoa bete olako berbak egin zitzaigunean, edo gure agintari politiko egin zaienean, ez zuten ezarregin, ezartxo ere, eta momentu honetan Europako batazbestekotik bera gaude. Baina eske, Europako batazbestekoan egotea ere ez da ona, zesaten baldin badu gure ekonomia abantzabo izan behar dela, egon behar da gure bezalako lurralde abantzauen pare konparatu. Eta horiek, inkluso 3,5, 3,8, 4,4 barne produktuare, 4,4 inbertitzera aliatzen diraz. Bai, horrezaz gain, lan harremanei buruz berbaiken baldin badu, mito batzuk ere azpimarratzea komeni da. Hemen esaten da soldatak altu egileak diala. Esaten da estadukoa, baina 1,25 altuago diala hemengo soldatak, 1,20, 1,25. Baina hemengo langileen produktibidadia, estaduko langileen produktibidadia, baina 1,35 altuagoa da. Orduan, pentsauleike soldatak altuagoak ere izan beharko liak. Horrek esplikatzen du baita ere konfliktibidade sindikala neurri batian, edo esplikau lezake. Ekonomi sozialari dagokionez, eta gero Andonik esplikatuko du hobeto, pentsatzekoa zen krisi garaien gora ingo bala, baina ez da gora egin. Apurtxu bat jetxe egin da, establezimentu batzuk itxe egin diraz, eta batez ere galdu dana da enpleo kooperatibo industriala galdu da batez be. Eta pasatu da, barne produktu gordinen eukan pixua, 6,7-tik 6,3. Apurtxu bat jetxi da, baina jetxe egin da. Osea, hor ere, ikusten da baita ere, fomento politiko bat, bultzada politiko bat ez dela egon ekonomia sozialaren alde, naiz eta alderdi gehientsuenek aipamen egiten duten eta hitzonez hitz egiten duten ekonomia sozialari buruz. Gero ez dute usten, ez dute zer egiten, hiltzen usten dute. Ez dute hiltzen usten, baizik eta usten dute, elikadurari gabe edo alimentuari gabe. Eta azkenik, eta hemen maikidiei hitza pasa horretik, egoera horren aurrean zer egin? Kontuan izan da, botere publikoak irresponsabliak izan direla, irresponsable xamarrak izan dirazela,
zertan zentratu edo garbi eduki behar da. Horrelako saioak oso importantiak dira horretarako, ezta? Garapen kualitatiboaren alde egin behar da. Hau da, ezagutza, ekonomiaren, bertoko enpresen saretzea, teknologi maila altxatzearen alde egin behar da. Ekonomia sozialaren alde egin behar da. Noski, lehen aipatu dugu, langileak partaide egiten ditun, jabetzan, emaitzetan, eta erabakietan partaide egiten ditun, enpresa eredu bat behar dugu. Kooperatibak eta ez kooperatibak. Baina, albadin ma, kooperatibak hobeto noski, baina espaldin badira ere, behintzat mekanismoak partaidetza hori gauzatzeko. Eta ekonomia endogenoaren alde egin behar dugu. Hau da, kanpotikan datorren eta kanpotik ezarritako kapitalen menpe dagoen ekonomia bat izan beharren, bertako potentzialak, bertako saretze almenak, bai produkzioan, bai konsumoan, ustiatzen dituen ekonomia baten alde egin beharko genuke. Eta, bueno, euskal gizartearen beharrei erantzuten dion ekonomia bat izan beharko luke, eta ez beste behar batzui. Ez, inkluso beste gizarte baizik eta beste interes batzui edo beste behar partikular batzui erantzuten dion ekonomia bat erantz edo bideratu beharko ginateke.